Diseinu inklusiboa, produktu berriak, zerbitzu berriak, espazio berriak diseinatzen ditugunean, pertsonen aniztasuna kontutan hartzea da. Hau da, adin ezberdineko pertsonak, sexu ezberdineko pertsonak, gaitasun ezberdinak dituzten pertsonak, arraza ezberdineko pertsonak, denak kontutan hartzea, ahalik eta pertsona gutxien baztertzeko gure diseinu berri horiekin. Diseinu inklusiboa gizarte osoari dago zuzenduta, ze azkenean gure bizitzako aro ezberdinetan edo gaitasun ezberdinak izate ditugu, behar ezberdinak izate ditugu, eta nahi eta desira ezberdinak, baina askotan produktu arruntak edo masan ekoizten diren produktua diseinatzen direnean, normalean pertsona estandarra hartzen da kontutan, edo estatistiketan bataz bestekoak, hartzen dira askotan kontutan. Eta konturatzen bagara, bataz besteko horiek ez dira existitzen. Adibidez, ez da existitzen pertsona bat 1,7 ume dituena, eta estatistikek hori esate dute. Hemen Euskal Herrian 1,7 ume ditugula bataz bestekoan. Eta egia da estatistiken arabera, ofizialki ezgaitasunen bat duten pertsonak dira 110, baina gero beraientzako sortzen diren soluzioak danontzako balio dute. Adibide bat jartzearren, espaloietako koska kendu zenean, berez aldaketa hori egin zen gurpildun aulkian doazen pertsonengan pentsatzen. Baina oso lagungarria da umien karroa bultzatu behar duen pertsona batentzako, baina ere bai erosoagoa da bizikletan zoazela olako aldapak igotzea eta ez koska bat gainditu behar izatea. Diseinu inklusiboa enpresei eta diseinu profesionalei, politikariei eta profesional guztiei orokorrean ere zuzenduta egon daiteke. Azkenean metodoak eta erraminta berriak eskaintzen ditu, gizartean existitzen den aniztasun konplexu hori hobeto ulertzeko. Pertsona perfil ezberdinen beharrak errezago ulertzeko eta nolabait merkatu berrietara zabaltzeko aukera ematen die enpresa eta erakundeei. Orduan, diseinu inklusiboko erramintak eta metodoak erabilita, enpresa batek bere produktuak eta zerbitzuak pertsona gehiagori saltzea lortu dezake. Eta horregatik nire ustez diseinu inklusiboa gai estrategiko bat izan daiteke enpresentzako eta erakundentzako. Eta diseinu inklusiboari buruz hitz egiten dugunean, askotan gogoratzen gara irisgarritasunaz, espazioen irisgarritasuna, lehen aipatu ditudan espaloien aldapatxo horiek edo arkitekturan gehiago aplikatu da orain arte. Eta igual ez ditugu identifikatzen produktu diseinuan edo zerbitzu diseinuetan enbeste adibide, baina badaude adibide polit batzuk eta asko zabaldu dienak, adibidez iturrien heldulekuak eta iturriak irekitzeko, grifoak irekitzeko heldulekuak lehen roskakin ematen zan ura, eukitzen genuen urrotza botatzeko roska bat eta urberoa botatzeko bestea. Eta gero iturri monomandoak edo deitzen direnak, horiek diseinatu ziren artrosia dakaten pertsonentzako. Baina konturatu ziren askoz erosoagoa zirela pertsona guztientzako eta hainbeste zabaldu dira gaur egun oso zaila da erroskako iturriak ikustea. Bestetik, zerbitzuetan, adibidez SMS-en zerbitzua ere sortu zen komunikazioarekin arazoak zituzten pertsonentzako. Eta gaur egun, bizi alda gaur egun WhatsApp gabe edo SMS, testu mesuri gabe, Mondragon Unibertsitatean eta bereziki diseinu berrikuntza zentroan, pertsonengan zentratutako diseinurako diseinu metodologia erabiltzen dugu. Eta
erraminta zehatz batzuk txertatu ditugu eta erraminta berriak garatzen ari gara diseinu inklusiboa ondo aplikatzeko, ez. Eta honekin lotuta, baina proiektu ezberdinak egin ditugu, enpresa ezberdinekin, ikastolen elkartearekin eta kilometroak elkartearekin ere, beste proiektu bat garatu genuen, eta proiektu honen helburua zen ekitaldietan erabiltzen diren komun portatil horiek irisgarriagoak egitea. Eta hor ere froga ezberdinak egin genituen pertsona perfil ezberdinekin, eta, bueno, azkenian soluzio polit bat sortu zen. Ze zerbitzua ematen duen enpresarekin ere elkarlanean ibili ginen, eta orduan konturatu ginen, ordura arte existitzen ziren komun portatil irisgarri guztiak oso handiak zirela, eta orduan komunak ekartze zituen enpresak, bidai gehiago egin behar zituen kamioiarekin komun kopuru iguala ekartzeko. Orduan, proiektuaren helburua komuna irisgarria izateaz gain, txikiagoa izatea ere, zen helburu nagusietako bat. Azkenean, komuna egokitu genuen aszensoretan aplikatzen den soluzio bat hartuta, ez? Eta da, aszensoretan sartze zarenean, normalean ispilu bat egoten da pareko horman, eta ispilu hori izaten da gurpildun aulkian sartzen diren pertsonak atzeraka atera ahal izatea, baina atzean dakatena ondo ikusiz, ez? Oztoporik dakaten edo ikusiz. Eta, bueno, printzipio berdina aplikatu genuen komunean, horrela aulkian sartzen zen pertsona ez zuen buelta osoa eman behar, eta, bueno, komuna lekuz aldatu genuen, albo batera jarri genuen, eta orduan aulkian zihoan pertsona aurreraka sartzen zen, transferentzia txiki bat egin behar zuen, eta gero kalera ateratzeko atzeraka ispiluari begira. Hernaniko udaletxearekin beste proiektu bat egin genuen, orain dela urte batzuk paperontzi zilindriko batzuk instalatu zituztelako, eta konturatu dira ikusmen arazoak dituzten pertsonak ez dituztela zuluak desberdintzen. Plastikoaren zulua edo paperaren zulua edo refusaren zulua eta bar, identifikatzen zituzten ia lurrean kokatu zituzten plaka batzukin, eta orduan esan ondo desberdintzen. Eta gainera zilindrikoak izan da, itsuak diren pertsonak ez dakite, nahiz eta beti orden igualean egon lau zuluak, ez dakite nondik hasten den lehena, ez? Lehen zulua zein izango zen. Eta orduan, guk egin genuen alde batetik paperontziaren lau zuluetan kolore banda bat jarri, plastikoarentzako horia, kartoiarentzako urdina, baino zuluan bertan, zuluaren ahoan bertan kolore banda bat, eta bestetik txapel moduko bat, koska handi batekin, errefusa tokatzen zen tokian. Itsuek eskuarekin edo bastoiarekin ikutu dezaten, eta jakin dezaten errefusa hor dagoela, eta gero beste hirurak ze ordenetan behaiek buruz ikasten dute. Eta proiektu hauek garatzeko, normalean eragile ezberdinen laguntza izaten dugu. Alde batetik, enpresari gabe ez dugu proiekturik garatzen. Baina gero daude instituzio publikoak ere, Foru Aldundia, udaletxeak, eta oso importanteak edo importanteenak dienak guretzako dira erabiltzaileak, ez? Eta erabiltzaile horiek topatze ditugu normalean ezgaitasunak dituzten pertsonen elkarteetan. Diseinu inklusiboa etorkizun handiko disiplina bada, eta datuak begiratzea besterik ez dago. Munduko osasun erakundeak esaten du, 2050ean, estatu mailan gizartearen herenak izango dituela 60 urte baino gehiago. Orduan, pertsona nagusien merkatua aniztasun handiko merkatua da. Baina, enpresek ez dute horrela ulertu orain arte. Eta pertsona nagusientzako diseinatu diren produktu gehienak estereotipotan edo aurreiritzietan oinarrituta daude. Eta horrela, askotan,
pertsona nagusiei emate diezu beraientzako diseinatutako produktu edo zerbitzu edo ekintza bat eta esatute, ez hori zaharrentzako da. Eta ni ez nahi zaharra. Hori da ez dalako kontutan hartu benetazko pertsonen beharrak zeintzu diren. Gainera, diseinu inklusiboak berrikuntza aukera berriak identifikatzen laguntzen digu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoko diseinu berrikuntza zentruan 17 pertsona gaude eta momentu honetan 6 tesi garatzen ari gara. Lantzen ditugun gaiako ikerketa lerroak, produktu diseinua, zerbitzu diseinua, erabiltzailearen esperientzia eta diseinu inklusiboa dira. Eta gure lana gai horietan guztietan ezagutza berriak sortzea, azkeneko metodologia eta erraminta berrienak ezagutu eta guk geureak proposatzea, eta garatzen dugun ezagutza berri hori aldizkari zientifikotan publikatzea, baina ez bakarrik plano teorikoan, baizik eta inguruan dazkagun enpresen beharrei erantzuna emanez, ezagutza horiek enpresa mundura transmititzea. Orduan gurea da ikerketa eta transferentzia. Eta transferentzia hori ez da ematen bakarrik enpresei, baizik eta ikaslei ere. DBZ-arekin lotuta dazkagu gradu eta master bat, industri diseinua eta produktu garapeneko ingenieritza gradua, eta diseinu estrategikoko masterra. Orduan, gradu eta master horietan lantzen ditugun ikasgaiak ere, gure ikerketa lerroekin oso lotuta daude. Ni konkretuki, nire tesia diseinu inklusiboaren inguruan garatzen ari naiz, eta zahartze prozesuarekin ere lotuta dago. Eta tesi honetan, zentratu gara, bi erraminta berri garatzen edo berez existitzen dien bi erraminta gurera pixkat egokitzen. Alde batetik, personas erraminta, dala, gizartean dagoen aniztasuna ulertu eta pertsona ezberdinekin empatizatzeko erabiltzen den erraminta bat. Eta bestetik, esklusioa kuantifikatzeko balio duen erraminta bat. Erraminta hau plataforma digital bat izango da, nun produktu edo zerbitzu berriaren ezaugarriak sartuta, erramintak esate dizu zenbat pertsona baztertzen ari zaren. Eta honek, enpresei lagundu aldie kuantifikatzen, diseinu inklusiboa aplikatuz, zenbat bezero irabaz ditzaketen. Eta etorkizunean lan handia dago egiteko disiplina honetan, diseinu inklusiboaren disiplinan, ze digitalizazioaren ondorioz, produktu fisikoak eta digitalak nahazten ari gara, eta ez da hain erreza batean eta bestean sortzen diren muga horiek gainditzea. Eta diseinu berrikuntza zentruan garatzen ditugu 3 ekintza hauekin, hezkuntza arautua, ikerketa eta transferentziarekin, etorkizunean benetan inklusiboa den gizarte bat lortzea espero dugu.